Honegin dizuela lagunok. Gaur honetan partida berezia dakarkizuet. Eta jainkoari oratuko diogu. Eta jainkoari oratu ostean bataiara joango gara. Jainkoaren izenian. Eta hemen azken aldian gertatu diren eventuei buruzko informazioa agertu izan da, eta gu dominiora joango gara eta jola esteragoaz. Bueno, lagunok aurreko celebrikeri hori entzun ostean izan ere beste gunean guazemanko bideoak ikusten bekatarien sesioa edo antzeko zerbait. Bi apaisak beste pertsona bati bereak eta bi esaten zizkion eta pekatuek eurek pairatzen zituzten. Ketzailearekin joango gara lagunok. Listo gaude. Honekin jolastu ostean gero frogatuko du berserkerra izango delako nahiko potentea, batez aurrez aurre borroka egiterakoan. Azkenean erabaki dut joku apur bat presioa geizten denean, denbore txara marko dut horretako eta behar erosiko dudala. Bueno, bentsat frogatzeko aukera ona da honakoa. Ian zen nolako mapatu bat ezegun. Kontuan izan da gareko esango dizu eta gure pertsenea eta nahiko erraza ezerdi mailako habilitateak dituena eta kontrolatzeko garaian erdiko habilitatea dituerako. Jendeak nahiko gain eman diogu. Infinioni da orduak jartzea, orduak sartu eta bizkanak hau etzen joatea. Horrela berdin da joku erosionain. Gauze izango da, gero erosten bada, beste nibelekin konparatuta nahiko behan egongo garela. Horregatik saiatzen nago behintzat. Gero partida gordetzen bada ketzailearekin nivel apur bat igotzen. Kargatzen mugitzen den hau batzutan nahiko aspergarria delako. Bueno. Animo vale. Vete, vamos a eso. Santuario.
oso gelde dut ezak zer gai. Eta hori apur bat, moskeatzen dutan hauka. Vale, bagoaz. Ore! Zerra puntxo. Hala. Eta lehenengo Zera joango gara vikingoarekin. Habéis capturado la zona A. Habéis perdido la zona C. Eso no es gara heldu. Oh! A ver. Venga, mala. Habéis capturado la zona C. Bueno, itzuliko gara beraz zurik ez. Hortzera egon gara gure bideoekin. Saiatuko gara erdiko puntua lortzen. Eta horrela puntu gehiago lortuko ditugu gurearentzat. Baina ez momentutan ez edo galdu egiteken ez. Hala. Habéis perdido la zona C. Ahora. Puntazioa gore eta bera doa denbora guztia, baina bueno. Jendea joaten da, osea, ez dut ulertzen. Eta puntua gurea da, eta be puntua nora buru bat oh! Hostia! Ya. Arazoa. Zita aukerarik egon.
Gozen kontra gara. Ja gure tropa puntuazioa mantentzen duten. A ver. Zer gertatu da? Badirudi hau apur bat bugeatu dela. ¡Habéis perdido la zona A! Ulertzen gertatu dela orain. Nala. Aquí, puntuazio aurrera goaz. ¡Habéis capturado la zona A! Orain itzuli gara. Zagiz gati gertatu duen hori geltu gara pintz bat nabatuta edo. ¡Habéis perdido la zona A! Veo como la ya ¡Habéis capturado la zona A! hace una buleada. Estaba haciendo el río Barrocara. ¡Tu aliada ha caído! Buena aukera, aprovechate. Ahora gure garatzera pertsenekin asko zer dugu hau. ¡Habéis capturado la zona C! ¡Habéis perdido la zona C! No, guerrero ahora. Ahora se me cabe. Cuidado. ¡Habéis capturado la zona C! Vale, ahora en enero ya que te habíamos ganado usted. ¡Se ponen a cubierto! ¡Te verán por eso! Se va. Eta batalla gura izan da.
Erramonten hori, bueno, eskenan galditu gara, baina bueno. Beste gure maazko zero betu behintzatari du gara. Guada pasada bat. Estrella de Lis. Partida. Perez gaude. Bai. Eta bueno, lagunok jolastuko dugu partida atxoa Berserkerrerekin kasu honetan. Ia nolako partida atxatzen segun. Den aldiz jolastuko dugu. Eta izan beharko litzateke apur bat tankea. Izatez Berserkerrak ziren oso vikingo handiak eta sustantzia bat hartzen zuten animalien odolarekin eta animali horren indarra zutela bantzatzen zuten. Baina bueno. Animo. Jendea batean gertzen hasten da ez dut ulertzen. Ez da gertzen gure nivelan ikuste. Animo ba. Pam, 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 bost, lau, iru, bi, bat, 0. Dominio. Bai. Horentxe gertatu da. Baina, bueno. Berserkera frogatu arte hemen egongo gara, beraz. Pazientzia apur bat izan eta listo. Vale. Dominio. Gustatzen zait. Eta, ba, Berserkerra frogatu dugu. Prez gaude, bai, nintzen itxarotela. Berserkerren eskada. Uste dudan esanen, ba, Berserkerra eta bakesalea ketxailea nik ditzen dion moduan eskak dire eta besteak mutilak. Baina, bueno, gerlariak dira eta hori oso ondo dago moko hauetan. Bueno, Valkyria. Vale, eta Nabusiren eskada. Uste dut azkenengo 3 pertsonaiak, hau da, saldunen bikingoen eta saldunak, samurai eta bikingoen azkenengo 3ak neskak direla. Bat maskarekin, ba, esaio gertzen, vale. Gulen ondo ezigongo gara puntuak lortzera, eta bera, ze puntura edango. Ez ondo dago, bi aizkora. Gurea da. Habéis capturado la zona C. Dara guazen minioekin. Pero atxera. Habéis perdido la zona A. Oh! ¡Dales una lección! ¡Les apenas nuestro deber! Ahorita ¡Ojalá! ¡Qué pis! Es un indio que estaba roso, chavala que está tira. Habéis perdido la zona C. Ese terrible. El gallito.
Ya se han gustatuko ditaiak, baina barriaren laguntza zertuta. Mugimenduak eta bat. Vale. Gularaino gara, bera ze puntua berriz lotza joango gara. Dietxairea ez dugu ikusten. Habéis capturado la zona C. Hola. Oh. Eso es potencia. Vale, mi baten aurka, ¿es? Habéis capturado la zona A. Bueno. Saldu. Habéis perdido la zona C. No gusta moduan praktikatzen da, es que... Habéis Oh, capturado bravo, la bravo. zona C. Agune no da. A ver. Vale, agune hor goian da. Beraz, Habéis perdido la zona C. Habéis capturado la zona C. Hala, kendu lugar, tío. Habéis perdido la zona A. Habéis perdido la zona C. Habéis capturado la zona A. Bai. Erosi gaituzte. Ja lengua gertatzen zaigu. Urratu gaitezko arraino. Habéis capturado la zona C. Eta herrero jango gara hor bakara. Habéis perdido la zona A. Habéis capturado la zona A. Habéis perdido la zona C. Habéis perdido la zona A. Ze tigeras eta... Ez que ez daukazuan. Hau...
Agunaren bideango. Oh, hemendik. Habéis capturado la zona A. Muerte súbita. Vale, ahí. A ver, la vale. Vale. Bueno. Hoy se me Habéis capturado la zona C.